2013-2014 denboraldian sekulako balenteria egin zuen Athletic futbol taldeak txapeldunen ligarako sailkatu baitzen. Taldekako fasearen lehen itzulian etzaizkio gauzak nahi bezala irten, baina gaur beste aukera bat du Julen Lopetegi asteasuarrak entrenatzen duen Porto taldearen aurka, talde indartsuaren aurka. Amane Ibainez, arratsaldeon, gaur bai ala? Arratsaldeon Xabier, arratsaldeon ikusten zuleok, bai horixe da behintzat Athletic zale guztion nahia Portori nagusitzea, ilusio horrekin jarraitzeko. Hala ere, tentsio handiko partida izango da gaurkoa, ez bakarrik kirola Athletic, izan ere Porton gertatutako istiluen ostean txapeldunen ligak arrisku handiko partida dela esan du gaurkoa eta tentsio hori igartzen da. Lehen aurreratu dizuegu Deustun eta Indautxuko taberna batean istiluak izan direla, naiz eta ertzaintza baieztatu digun ez dela atxiloturik izan. Eta orain duela minutu batzuk ere, Samameserako sarreran istiluak izan dira, esan digutenez Portoko zale batzuk aurpegia estalita dabiltzate atzera eta aurrera. Guk aldamenean Jagoba zalea daukagu, hola Jagoba? Arratsaldeon. Bueno, pres partidarako? Bai, giro apurtu etoz dau, denpora moduen, baina, ia gero barruen apurre berotan dan, da ia Atletik ere bazten duen gaur. Aizu, Joseba, zuetzinen Porton izan, baina zure lagunak bai, zelan gogoratzen dute partida hori, gogorra izan zen? Joan ziren bezperan, da oso girona González haustien, gauean aurreko gauien da, Atleti zale pilo bat, eolako berbena txikitxoak egon ziela, trikitrisakin, da oso ondo. Da gero egunian zehar bai ondo. Pena izen zen, antza partidu aurretik, iztilu txikitsu batzuk egon ziala, eta urduritasun apurbete egon zala, baina generalien jentea esan horrekin geratu, oso ondo pasau zen jenteak. Pena izan zen, eta espero dugu behintzat gaur istilu larririk ez egotea, zelako partida aurre ikusten duzu? Gogorra, gogorra uste dut Sevilla modukoa, horri biliko gara, behitu zelako eguraldia dauen, printzipioz gutzako lan eguraldia egotea eta uriko uste dut ona dela, da partidu gogorra, Championean gauz, da, ia berri irabazten badugu, nala edolan irabazin behar da. Zer eramaten dozuzuk zela ira sorte izadeko? Bitu, bufan dago, kamak iozten, da beti iraten dut, ia berra muletotzat balioten duen, udan beroa moten da, baina gorko eguneaz, ondo iraten da. Oso ondo, sorte asko, eta ea zer egiten duen gaur Atletikek. Bueno, Xabier, ez dakizu ausartzen zaran apustu bat egitera, nik behitzat emaitza emango dut, eta 2-1 emango dut Atletiken alde. Ez da txarra, nik bat eta utzeko emango du, sinatu liteke, ez da? Eskerrik asko Amane, bihar arte. Hori ere ondo dago bai. Bihar arte. Zuri, agur!